Eta lanera joateko ibilbidea norbaitekin partekatzerik baduzu dagoeneko? Duela aste batzuk, tribu jarri genuen martxan Goierrin, Injetin Beasain eta ArcelorMittalekin batera. Langileek eguneroko lanerako joan etorrietan autoa partekatu ahal izateko. Baliteke, zure inguruko norbaitek, zure txandako pertsona batek, edo inguruko enpresa bateko langile batek zurearen oso antzeko ibilbidea egitea. Tribuk bateragarritasun horiek aurkitzen eta ibilbide eta ordutegi bateragarriak dituzten pertsonak harremanetan jartzen laguntzen du. Autoa partekatzeak kostuak murrizten, eguneroko joan etorriak hobeto aprobetxatzen, isuriak gutxitzen eta lanerako sarbideetan ibilgailu kopurua murrizten lagun dezake. Aplikazioa baduzu dagoeneko, sartu eta begiratu ibilbide bateragarri berririk dagoen. Eta oraindik probatu ez baduzu, hau une egokia izan daiteke horretarako. Deskargatu Tribu, sartu enpresa kodea eta egiaztatu lanera egingo duzun hurrengo bidaia partekatua izan daitekeen. Zenbat eta pertsona gehiagok parte hartu, orduan eta erabilgarriagoa izango da plataforma guztiontzat.